Erramar dugu, aurte lehenbiziko aldia dela, eh? Ez du BTV-ek historian inoiz ere. Inoiz, eh? Erretransmisiorik egin, entzierruena zuzenian eta euskaraz, hortaz, bueno, horten hori lortu du, gure etxe honek, eta, bueno, konbidapena dutxe dago. Denak... Bizka txitsaria dazkazu, bizka tabernola esakoan, lehenbiziko aldia beti izaten dia, hola. bueno, bentsat ez zuingo aurreko baino beto, eta okerro, zuria izango aurreko. Bai, hori egila da, bai. Horten erea reparatzek eta biodugun erronka da, bueno, ba, zerbait etxukune egitea, giro agertu nahi du, aleian edu, entzierroen aintzineko minutuetan, zer dagoen hor, nor dagoen, nola dagoen jendia, entzierroen ondotik... Zaiua izango ala urden gutxitan esan dezu, zenbat iraungo usuen zaiua? Ba, iru ordu kuartu iraunen ditu, zortzia kuartu gutxi hasiko gara, zortzi terdia buelta arte, eta aldi berean gonbidatuak ere izanen ditugu. Iruñako jendea, Nafarroako jendea, San Ferminak modu berezian bizi dituen jendea, orduan, plato bat izanen dugu Iruñako baluarte onduan, kalean, eta ba, komentaristekin, gonbidatuekin, eta erreportariekin, ba, egunero, Iruñako San Ferminetako giro hori biziko dugu zuzenean, eta ebet. Zeona, horra bai. Dibesen txierruak eta garbiak izaten dianean, ez dago gehiagik komentatzeko, baino harrapaketak eta daudenean gorra izatea, eh? Katxina bai, a ber, entzierroak, Iruñan eta Nafarroan orokorrean serioski bizi ditu jendeak, ba, bueno, guk emanen diogu daukan garrantzi hori entzierroiz, kultura oso bat agorren inguruan, eta hortaz ere mintzatuko gara, adituen ahotik, zezenak nongoak diren, zen ganaritakoak, zeo itxura daukaten, bueno, modu serio batean entzierroak berez duten balori hori transmititzen, ba, telebistaren bidez. Zeona, bai. Zeona. Bai, bai. Nola mundu guztian ezagutzean, eh? Osea, bai, bai. Emateu guk ezagutzen deuna, baina ezke Amerikarrak, Australiarrak, bai, eta bai, Txinuak, bai, bai, eta danak daki, entzierro hori martxan daola, bai, eta zuzen bai. Dezun bezala, Euskal Herri maian izango la potentina, baina mundu maian, bai. Podium neukiko, ez da mundu maian, ez da horre. Dudarik, gabe, nik ez dut nire burua sekula zazen batena intzinen paratu, zu bai? Nik indet, indet bai? Korka, indet bai? Korka, nice. Bai, bai, bai. Non. Ba, indet, San Ferminetan, entzierruan, eta sartu naiz plazaino, sesetan, tia. Bai. Ta? Nolako esperientzia ez dut? Hemen txena, oso ikan, ikustezu, oso ondo, ezin jo, ezin jo, baino egia zan, hor sano jun behar da, ez gau pasain da, baizik eta goizu ez nauta, sano jun, txukun jun, zeatik ez da broma horre ateatzia. Ez da broma. Eta, bai. Entrenatu zeinen, hortako? Entrenatu, ba, korrikata beti biltzen itzan, anaietatik ieste, baino, area jun itzanian, entrenatu, ez? Baina, bueno, gazte, nio, ni ustez, hogei urte eukiko nitun, eta erdialdia nola zin itzan, eta plazan jo sartu nitzan, da... Jo, garra subido jai. Sustorek izan zenuen, ez? Enun sustik izan, zorionez, ez? Beste urte baten bai korrikain izan nula eta enitzan iritsi plazan jo. Erdibidian erori hola eta geoak izu hor zulotikan atea eta hor izkinan hola geldiu. Eta bak izu ezke, aztean ian hor gauza jende gehiagi eta montatzen da jendea hola putukiten, hobetu izatea kanpo atea, eta arrisku gehiagi ez hartu. Eta guaina itortu egia, eh? Zematu ordu lointa joan zinen, entzierroa korritzera? Ba, goizian hemen laumatekin ez nau, zeiterritan da area jun. Ah. Bai. Parrandarik eta gabe. Ba, en una bukau, parrandain da neon. Normala.